Gaurko ekitaldi izin oso garrantzitsuen, ze jakin barko gehien txerran lan pasau eusein egunetan, egun normal baten. Guk bai entzutegu albisteetan, istripuet pasaude, ez gara konstiente egunen baten izin algaela gu edo gure inguruko baten bat, eta usteot txarla honik emotea derrigorrezkoa izin bako zela. Torri garenan onantza, esagot, hau badakigu leital, baina oin ikusiot beharrezkoa dela, benetan, edade guztietarako oso aproposa, danok jakiteko zer pasetan den bidean, hemendik urte batzutara zer pasau alko jakun. Eta egon da oso ondo jakiteko ze arrisku dauzen errepidean eta zelan saihestu horrek istripuek. Edan da joatea edo. Harin joatea. Zer ikusten da apurete realidadea zelangoa dami horrega sumorea purtsu bet bezartute, eta oso ondo egon da. Mobiletik guk be erantzuna liziteak. Gure opinioa edo uste egun erakusten, eta gero ikusten ia ondo erratute gauzen edo. Zalantzarik gabe niretzako uste aldatu zen, adibidez eskolan aurrek ez ziaten onartzen eta bete egote gintzen patioan bakarrik inorekin orastu gabe eta hola. Asko unkitu dozte alaitzek esan dauena, eta bai hori egondan eskea bere nebea galdu zabela istripu baten, horrek asko unkitu dozte. Guk pentsa aldogule egun normal bat izango dela, da kotxe hartuko dugule edo, baina gero istripu bet pasau jakule eta bizitzak kalmio jakule. Ustot bizipen guztiek edo geratu eta zelan konta horien euren agotik eta zelako hausardi haukin da horien kontetako.